Kaixo, egunon, zer moduz? Egunon, zer moduz, Silvia? Superondo. Kapilla. Gero lehendakaritzako, Josu. Eta gero nero, bai. Bueno, zer mendik du? Zumarrako Luisa, Jon Darjonentzat. Begira. Beti bezala kontrakorik ez badago, ontzat emango edu. Gorantziak. Badagokio onartu. Beti bezala kontrakorik ez badago, ontzat emango edu. Proposamena, Dialog Advisory Group taldeari zuzenean jaken elkarrizketa politikoak bideratzeko bortxa armatu. Organizaciones de la sociedad civil, etc. 15 hoy se está desplazando.